Ustegabean, bapatean iritsi gara egoera honetara. Kolpetik COVID-19ak itxialdian jarri gaitu. Maite ditugu basamortuko beroak eta iparraldeko hotzak. Ez ginen bidaiatzeko jaio, baina bizitzak eman gaitu bidaiatzera. Eta beti lagun artean. Hoietako bat Pablo Dendaluze da, edozein saltxatan sartzeko preste egoten dena. Eta zuekin, bi dokumental konpartitu nahi genituzke. Biziminez. Antxon Arzakin, Ameriketako Estatu Batuak zeharkatuz, barrura begira egindako bidaia. Eta arrastoan, Laponiako elurretan, gure aurretik bide erik izigutenei eskenia. Gero besteok jarraitu dugu, arrasto hortan barrena, jaso gure miresmena. Gurekin bidaiatu nahi, datorren igandean, maiatzak 3, Eguardeko 12:00, ETV baten.